Gaur Patxiku Perurena, hemen ondoan dudan idazle leitzarraren azkeneko lana, Goizotako dokumentu zaharrak, 1324 ikerlan batean oinarritutako liburuaren aurkezpena, dugu xune-xune, ni Paula Casares, Euskara Bidea, Euskararen Azar Institutuaren izenean nago hemen, Euskara Bidea izan delakoz, argitalpen honen babeslea. Eta nire hitzak guti batez ere protagonistari, egileari, dagokiolakoz mahai honetan bere lanaren gainean jardutia. Baina errandezadan Patxiku Perurena Euskara Bidera jo zuelarik, eskuartean zuen lanaren gainean guri berri emateko eta argitaratzeko aukeraz galde egiteko Euskara Bideak zinez interesgarri ikusi zuen lan honen, iker lan honen, artxibategietako indako sakor lanaren ondorioa den lan honen plazaratzea. Eta bertzeak bertze Euskara Bideak duen bere funtzioen barnean, egitekoen barnean duen ardura batek bultzaturik. Batez ere, toponimiaren inguruan Euskara Bideak dituen ardurak, dituen eskumenak eta lan honetan alde horretatik dauden datu eta testigantza baliotsuak aintzat harturik. Mende haunitzetako historia bilduta duten dokumentuak arakatu ditu Patxiku Perurena ikertzaileak eta lanean agertzen badira ere Goizueta herrian gertatutako hainbat gora-bera, herrian 28 etxe erre zirelarik, nola gizartian zauden egin beharrak eta eskubideak etxeka edo etxero antolaturik, eta alde horretatik haunitz lekukotasun eta datu. Agian interesgarriena toponimiaren ikuspegitik izan daiteke leku izenen nolabait testigantza bera toponimoak eta oikonimoak, etxeen izenak. Bistan da gure kulturan, gure tradizioan etxeak izan duen garrantzia, etxea ez da bizitegi hutsa izan, etxea izan da bete beharren eta eskubideen subjektua, etxea izan da unitate sozioekonomikoa, etxea izan da azken finean norbanakoei izena ere eman dien erakundea. Eta nik uste dut alde horretatik eztabaida ezina dela lan honetan dagoen balioa eta lan honek duen interesa. Eta orai bertzerik gabe utziko dut bere lanaren gainean luz eta zabal azaltzen egilea, Patxiku Perurena. Bueno, egunon. Eskerrak bihotzez etorri zaten guztiei, eskerrak Euskara Bideari, Paulak esan duenaz aparte hemen dago baita ere Aingeru Mikeo, nire bitartikaria izan da eta lagundu nau, eta eskerrak berari baita ere. Eta nola ez, eskerrak familiari eta berezeki David Mariezkorenari, hemen dago baita ere, lan hau maketatzerakoan, pazientzia pixka bat eta oso esku ona erakutsi duelako. Niretzako hori esan, luxu handia da, hainbeste urteren ondoan berriz familiara itzultzea, eta uste dut urte askorako izango dela nirekin kiebra ez badu jotzen behintzat. Ez dakit, idatzita ekarri dut hemen sermoi bat, eta dudatan nago hori irakurri edo hitz egin, eta enbrollatuko banaiz edo nasiko banaiz ere nahiago dut hitz egin, zeren nire bizimodua da leitu eta irakurri, eta hemen berriz ere irakurtzen hasten banaiz, pixka bat horrelakoetan aprobetxatzen dut hitz egiteko, bakar xamar bizi bainaiz, orduan hitz egin egingo dut.
Paulak esan duenaz edo horren osagarri modura esango nuke liburu honetan edo liburu honen balioa ezin dela azaldu herrietako eliz artxiboak eta udal artxiboak kontutan hartu gabe. Noski Nafarroako artxibo handia ere ahaztu gabe, baina nik hemen azpimarratu nahiko nukena da herrietako eliz eta udal artxiboak despreziatuak, baztertuak eta aintzat hartu gabeak daudela. Eta hau esan nahi dut, zorrotz eta ozen, orain nola esango nukenik, birfundazio hitza entzuten den honetan, eta askotan Paris eta Madrid eta horrelako kontuak eta haien aurka asko hitz egiten dugu, ahoko zuloan edo hankapean daukaguna despreziatuz. Eta nik esango nuke, herri guztietako, Euskal Herriko alkate guztiei esango nuke, eliz eta udal artxiboak behar bezala baloratzeko, herrian herrikoa errespetatzeko eta jendearen eskura jartzeko. Zeren, justu, liburu honek aberastasunik baldin badu, Goizuetako artxiboa eta Goizuetako udal artxiboa eta eliz artxiboa antxe daudelako eta sarrera izan dudalako dela gehien bat. Hori sarrera modura esan egin. Gero, nik uste, klaro, hainbeste gauza dauzkate esateko, baina aurkibidea hartuko dut eta pixka bat azalduko ditut gauza, pintzela batzuk edo horrela. Bestela sermoi bat sartuko baitut. Lehenbiziko dokumentua zaharrena da Burnia merkaturatzeari buruz. Irakurri nuen bere garaian La Navarra Maritima ustutzuela titula liburu bat Espartzarena ez, Urtzainkirena, eta hartan ere zehozer esaten izango da, baino oso interesgarria da dokumentu hori. Eta esango dut, mendez mende, oza, 1300 aipatu dut, lehendik anen ikuste bazela lege hori, eta geroztik, 1800 bitarte edo hor segitu du, eta privilegio bat zuten Nafar Burnioletako jaunak, beren burnia edo metal jeguzia lantzen zutena, Nafarroako erreinuaz garaiaietan Kastilare bazen, eta orduan, portu horietara ateratzeko. Zer gertatzen zen? Privilegio hori baliatzen zuten, baina portuetara Burnia eraman, eta onuntzekoan ogia, garia, olioa, bakalaua, eta ekartzen zuten. Alegia, trampa egiten zuten. Privilegio bat eman, eta biek aprobetxatu nahi zituzten Nafarrak. Eta orduan, sekulako istiluak, urtero izaten ziren. Eta eskurrabeak edo notarioak horretarako zeuden eta aprobetxatzen zuten. Zenbat diru gastatu dute da horregatik, ezta? Hori esango nuke lehenbiziko dokumentuari buruz. Gero aipatuko nituzke bi dokumentu. Goizueta, barkatuko aldi dute Goizuetarrak, baina petxeroa izan zen, esan nahi dut nolabait esateko, Horreagaren menpe egon zen, eta bi akordio oso interesgarri daude hor, bat 1906koa eta bestea 1510koa, hain xuxen ere Pedro Nafarroako azken mariskalak zeatu zuena, sinatu zuena eta hitzartu zutena, eta oso dokumentu onak dira, sekulan argitaratu gabekoak, aipatu eginak dira, artxiboetan ibili den jendeak aipatu zituen, ez dira argitaratu, eta elkarrekin gainera kontrastatu bitezkenak, zeren justu mendebeteko aldea dute, ez da, bat 1900 hasierakoa eta bestea 1510 hasierakoa, eta hor ikusten da oso ongi Goizuetan nola zegoen, nola bat esateko, ze menpekotasun zuen Horreagarekiko, eta gainera nola legislatua zegoen bere alderdi guztietan. Esan nahi dut, basoa zela, haziendak zirela, bornioak zirela, eta edo zeintzeatan, ezta? Gero beste gai bat aipatuko nukeena da, pixka bat honek aipatu duena ekonomiari buruz, etxe izeneri buruz. Goizuetako etxeen izenak liburu atera genuenean, nola baita esateko, zaharrena da, nik uste dela,
APOa da 1927koa, urte horretan egintzen Nafarroa guztiko, nola baita esateko, etxe guztien eta zea guztien rekuento bat egintzen, eta hortatik hasi eta 1800 eta 25 bitarte edo oso APO interesgarria daude. Nola baita esateko etxe zerrendak daude, ez? Nola baita esateko, hortxe 20-30 urtetik ateratakoak. Eta, klaro, ez dakienak esango du, etxe zerrenda besterik ez dago hemen, eta etxe bakoitzean zein bizi den. Begira, neronek dakit zeinen baliogarria den AP horiek izatea eta publikoan egotea, zeren edozein personaje historiko ateratzen baldin bada, eman dezagun bat idazlea zelako, edo ez dakit itxasketaria zelako, edo pilotaria zelako, edo ez dakit edozein gauza pixka bat historia nabarmentzen den personaje bat hartu, eta Goizuetara baldin bada, jo dezakezu AP horietara eta aber zein etxetan bizi zen, garai batean, edo bestean, edo maisterra zen, edo nagusia zen, edo baduete beren zera. Eta oain esan behar dut gauza delikatu bat, zeren ni publikora etortzen ez zinean esatea gustatzen zait. AP horien ustukera bat egintzen Goizuetako etxen izenak liburua egintzenean. Liburu hortan azaltzen dira 1700 eta 1715 bitarteko datu batzuk. Nik hemen jende guztiaren aurrean esan nahi dut, ni ez naizela urte horietako dokumentu horien jabe egiten. Non eta nire izena ez den aipatzen. Beste guztiak hemen aipatzen direnak, eta horre ematen dian datu batzuk bai, baina hori esan nahi dut. Behar duenak ulertuko du. Beste gauza kurioso batzuk, esate baterako, pilotari buruzko oso datu interesgarria badira, 1700 eta 37tik 1900 eta 15 bitarte. Pilota plazatik frontoira. Horri buruz pixka bat atera nuen. Zarrenak nik ematen ditut hemen, alegia pilota joko hori, iparraldean euskeratu zuten izen hori, pleka, orotarik euskal hiztegian jasoa dago, pleka deitzen zioten eskupilotari, eta hasierako datuak ematen ziren, nola baita esateko, 19. mendearen bukaera aldera sartu zela Euskal Herrian joko hori. Eta harremanetanago Jose Mari Oterminekin, Euskal Irratiko zuzendaria izan zen, eta amezketar batekin da hor gabiltza, hor Altunaren alde eta ni Ainarren alde, eta biek galtzaile, baino Goizuetan bertan badira datuak, ble edo pleka, orduan deitzen zitzaion betzela, eskupilotaren datuak, eta oraindik publiko egin diren, esan nahi dizut, zarrenetakoak dira, azaltzen dira, 1825koak dira nerea. Ordurako, claro, ni harremanetan nengoen Jose Mari Oterminekin, orain ari da eskupilotari buruzko datu pila bat biltzen, liburu bat argitaratu berria du baita ere, baino, eta esan zidan, eske, bera egintzen gainera, harritu nik datu eman nionen. Harritu egiten hau datu horrekin, ez dia sinisten. Eta hor non, handik hilabete pare batera edo, berak esaten didan, ja, ez dakit, 1700 da bukaera alderako azaltzen zela. Eta esan nion, leheno ia harritu itzen erekin, oain ni harritzen hau irekin. Ikerketa lana horrela xe da beti, ez da sekulan bukatzen. Hori izango nuke pilotari buruz. Gero, ordenantza batzuk. Goizuetako ordenantzak, udal artxiboa ordenatzen aritu zirenean, ordenantzak publikatu ziren nik uste gehienak. Publikatuta daudela. Eta publikatu zituen Jose Mari Satrustegi jaunak, Fontes Liga Baskonun uste dut aldizkari horretan publikatuta daudela. Nik ark publikatutakotik hartu dut bat, da 1800 eta 97koa. Baina berritasun batekin, ark publikatu zituen eta ez zuen bat ere aztertu nork idatziak izango ziren, eta nik atera dut Goizuetarko bertako seme batek idatziak zirela, ari naiz bakarrik 1800 eta 97ko ordenantza municipal horietaz. Hain justu,
urtera, esan dut, Martin Arotzena zuen horrek, alegia, lehenbiziko aldiz erderazko ordenantz horiek euskeratu zituenak, Kuban ibiliatzen, Kubako gerran ibiliatzen, gero etorri eta lehenbiziko telegrafista izan zen Goizuetan bertan, eta pixka bat, badirudi, buru argiko gizona zela eta gauza askotan ibilitakoa. Eta horretaz aparte, honek lehenbiziko itzulpena egin zuen, baina egin zituen pixka bat, nola esango nukenik, egokitzapen bat bezala horrela egin zuen. Eta gero, garai hartan, telegrafista esan dut, eta gero, klaro, sekretario sartu zen, idazkari sartu zen udaletxean, eta orduan egin zituen ordenantzoiek itzuli euskarara. Baina nola publikatu egin behar ziren, nik pentsatzen dut gaur bezalaxe, ez dakit, taula baten edo jartzen izango zirela ordenantza horiek, idatzi zituen Lorenzo Arratibel delako bate. Eta hor pixka bat lantzen dut, ordurako pixka bat nabaritzen baita nazionalismoan giroa, eta orduan Goizuetan zeuden nola baita esateko Loiartetarrak eta Arratibeltarrak, jauntxo xamarrak eta bi familiak ziren abertzaleak izan duak. Eta zegoen hor naiz abertzaleak izan, beti badakigu merkatarien artean gertatzen diren kontuak, ezta? Orduan, idazkera txukunagoa zuen Lorenzo Arratibel honek, Arratibeldarroik esango du baita ere, ataundik sartuak ziren Goizuetara, asko zer lehenagotik, ehun bat urte lehenagotik, eta honek idatzi zituen. Eta badaude pintzela batzuk oso politiak Goizuetako hizkerari buruz baita ere. Nik esango nukena ordenantza hori buruz, gauza bat bakarra da, alderdi praktikotik. Jende asko bada, batez ere xarrak, jubilatua direnak eta horrela esaten dutenak, batua niri zaila egiten baitzait, hau arrotza baita hizkera eta horrela. Gero eta gutxiago, zorionez gelditzen dira. Baina nik, gehien bat, esaten diet, begira, hemen duzue garai bateko hizkeran edo zueri arrotza egiten baldin batzaizu, garai bateko idazkeran idatzitako ordenantza politaskiak, urte horretakoak, eta orduko bizimodua ikasi bidena bar, saiatu idazkera honetan irakurtzen, oraingo batua baino erresagoa egiten zaizuten. Ezta, nik hori eskatuko nioke. Gauza gehiago ere bat da, nik oraintxe ari naiz esate baterako, eta beti nik esaten ditudan gauzak ez dut nahi traspolatzea Euskal Herri guzira. Ni bizi naiz nire mikromundutxo horretan, Leitza guztita bitarte, eta basaburua txiki har dezagun, pixka bat zabalduta, hor bizi naiz, eta nik ematen ditudan datuak beti horkoak izaten dira. Baina horrek ez du esan nahi, ez dutela Euskal Herri guztirako ere balio askotan, hori ez dut kendu nahi. Orduan, aspaldian nabil hartzaintza eta unai zaintza edo behi zaintza aztertzen, eta beti izan dut sekulako obsesioa zerriekiko, zeren motiko eskorran itzela askotan eraman nahi zerriak hartu eta zerrama bere zerrikumekin eta pago ezkurretara, labain gomudara goiztutatik. Eta hemen sartzen dut zerriak ezkurreratzeko ze sistema edo nola erabiltzen zen, eta pixkat hori sartzen du baita ere, eta nik uste nahiko interesgarria dela zerriak gure bizimoduan izan duen garrantzia pixka bat ikusteko, ni bezala ikasi ez duenak, edo gu baino gazteagoak direnek behintzat pixkat jakin dezaten, ezta? Esanera eta topikoa oso zabaldua da, azak eta zerriak baino bizik ez duela deusek ere salbatu Euskal Herria. Gero baita ere ezin nuen aipatu gabe utzi Alduntzin jauregia, Gipuzkoan, Goizuetan, Alduntzin jauregia, kasik, garai batean, Goizueta guztia baino, gehiago zen bera bakarrik. Burniola pila batzuk bazituen, etxeak ere bai, eta imagina, urte askotan, Goizuetatik hasi eta Iruñera bitarteko mendialde osoko merioa edo merinoa ere, Alduntzingo palazioko semea izaten zela, ezta. Hor ere, ematen ditu datu batzuk, zerbait emateagatik, Alduntzin urte pila bat, orduko Burniolak privilegio batzu zituzten, eta lur komunalak beren garatzen zituzten, eta gero nolabait esateagatik Palacio Cabo de Armeria hori zehatzen, titulu hori beren garatzen batzuten, zergarik eta zerretzuten pagatzen, eta horrela. Eta hor lantzen dudana da, Narrosko markesak, Zarauzkoak,
alduntzin berriz herriari itzultzeko garai horretako datu batzuk ematen ditut, 1858tik 1860 inguru bitartekoak, ezta? Eta hemen ohar bezala jarria daukat, askotan liburuen prezioaz eta oso garestiak direla eta horrela hitz egiten da. Eta aitortuko dut, nire erruagatik baitare hor sartu ditudan argazki batzuk edo faksimile batzuk, esan nahi dut, hemen dago maketatzailea eta gezurrik ezin baitut esan orduan egia esan beharra daukat. Esaten zidan, kalidade hobexeagoak izan zitezken, baina nahiko poliki lortu dugu azkenean, ezta? Eta esan nahi nuena da, liburu honen 327tik 30 bitarteko faksimile edo argazki horiengatik, bakarrengatik, 26 euro ez ezik, 106 euro ere pagatu ditekela uste dut, liburu hau, holako gauzak gustatzen zaizkionak behintzat baita goizutarra baldin bada. Zeren datu asko ematen baitira, esate baterako ematen da datua, dena buruzari naiz, baina uste dut 1600 eta 79an nola eman zitzaion titulua Palacio Kaude Armoria hori esentzio guztiak eta kentzeko alduntzineri hortxe dago. Badago baita ere, badaude bi argazki, nola, leitzar bat badago hemen eta oan igual aserretuko zait, baina goizuetako alduntzin horren, alduntzindar horien menpeko edo berenak, jabetza berena nola izan zen, Leitzako bi udaletxeak. Leitzako udaletxe zarra da orain Txatxunea izena duena, eta udaletxe berria da lehen Markilos izeneko etxe dotore bat zena, eta bi etxe horiek alduntzindarrenak direla, hor erakusten dut baita ere, lehen aipatu ditudan orrialde horietan. Bueno, gehiago ez naiz luzatuko. Gauza konkretuak aipatzearen, ez da gira asko luzatuko hain izatek igual, baina esate baterako, mutxurdina hitzari buruz, Txilardegik bere garaian, eta bueno, koloren munduan pixkat ibila naiz. Hortxe dago perla bat. Izena ez dakit, baina Uizi apelidoko gizon bat, alias Musurdin. Mutxurdin beti emakumentzat bezala, edo Paula Musurdin ez, baina Kaskaurdin esate baterako esan liteke, ez da, orduan. Eta Musurdin berdin erabili da gizonezkoentzat eta emakumezkoentzat. Eta nire teoria da, eta gero eta konbentzitua da nagao, Musurdin, musugorria, ni oain pixka gorritio egon naiz, eta ez da alkoholagatik esaten dizuet. Musugorria zen sasoikoa, edertasuna, haragia, erotismoa, haragiaren ze hori zehatzen zuen, ez da, musugorria. Eta hori Euskal Usarioko kantetan eta ederki ikusten da. Eta musurdina zen, musu urdina alegia, pixkat simurtzen eta zartzen hasia, zen justu alderantzizkoa. Naiz emakumea eta naiz gizonezkoa. Eta ez didate hau, osea, esan nahi dizut, bueno, ez dut esplikatu. Orduan, koño kano. Osea, mutxurdin atera dute, motza, epitetoa erabiltzen da alua, edo, osea, alua adirazteko motza erabili izan da, ez da, nik goizuetan askotan esan dut, erabili dut, eta oraindik erabiltzen da. Orduan, Txilardegi, hasieran esaten nuen, Txilardegi eta hauen teoria da, mutxurdin hori motz urdin, koño kano, tik datorrela. Eta niri askoz ere zailagoa iduritzen zait, motz, mutz bihurtzea, alegia, motz, mutz, musutik, eta hor ematen dut adibidea, eta ez du bukatu, Musurdin hori, Martin Uizi alias Musurdin hori azaltzen da, kasik, ez dakit, 18. mende erditik aurrera baintza bai, eta gero bihurtzen da Musurdin borda, esan nahi dut, horregatik esaten dut nolako importantzia duen etxe baten izenak historia asko argitzen dituelako, ez da. Orduan, nire teoria, zuek pixka bat, prentsa hemen dago, eta nire teoriaren alde pixkat egiten duzu ere, egiagoa delako bestea baina. Eta bestea ez dut ukatzen nik, esan nahi dizut. Baina niri iduritzen zait nirea egiagoa dela. Pixka bat ebeitakila, horretaz. Zibola. Gero, lehenago esan nuen, Akorrola, orain Portolo izena duen baserri batek Akorrola izena ere izan zuen, eta Akorrolak esan nahi du Agorrola,
Eta bere garaian esan nuen, Akola toponimoa, horren, nola esaten da, nire ez lingusta, kontrazioa edo... Sinkopea, hori da. Agorrolaren sinkopea besterik ez da Akola toponimoa. Eta toki askotan azaltzen da. Leitzan, Hernanin, Goizuetan, Akola dantxe bera, eta nik Akolako itxurira askotan joan nago. Orduan, esan nahi dut, mikromundu txiki batean nabil, baina Euskal Herri guztirako datuak ere ematen dira. Hortxe da. Akola toponimoa berez da agorrolaren sinkope bat. Eta poztuko nintzake, arrokirien puntu batekin esaten dut hau, ni baino leno norbatek hau esan duela entzutea. Zibola aipatu dut, eta akorrolara jo naiz. Zibola aipatzen nuen, zibolari berari buruzko zentzu etimologikoa baita ere Patxi Zabalek eman duena, bueno, hori esan behar dut, gehienak eman ditu, nik emandako datuekin, baina esan nahi ditut. Nik eman izkion datu batzuk eta ez ditu aipatzen. Nik aipatuko dut bakarra, zibola, zeba, zebatu, ola, zeba, ola, tik datorrela uste dut ni. Zibola goizuetan ez ezik, alegia zibola oaingo dorre hori zen Burniola nagusienetako bat, alduntzin hori kenduta goizuetan. Eta zibola toponimoa badago baita ere Sunbilan, eta ez dut nik hori Nazarroko ikusi diteke gehiago non azaltzen den. Eta datu hau zergatik ematen dudan, Olaberri, bueno, inguru txoartako bat badamen, Gipuzkoako Goierriko Olaberri aditua eta sarean dago izen zarra zeba omen zuen. Nik datu hori bakarra ematen dut. Olaberri, alegia, Burniola eta ziren, lehendik izen zarra zeba omen zuen. Eta hor uzten dut baita ere, datu bat naiz lokala izan, Euskal Herri guztia aztertzeko balio dezake. Beste bat, beste erlikia bat goizuetarra, baino Euskal Herri guztirako balio dezake. Azazgarate, Azazpondo da toponimo bat, eta Azazgarate da etxe baten izena. Ekarri dizuet emintxe, banatu hor, nabalin baduzu eta hotxe azaltzen dira, azpimarratuk Azazgarate hori dokumentu baten bakarra, esan nahi, milaka tokitan azaltzen da, baina Azazgarate. Bi toponimo horiek, eta Ezazpondo ere hotxe azaltzen da, Azazgarate eta Ezazpondo, bi toponimo horiek elkarren ondoan daude. Eta nire tesia da, toponimo horren etimoa edo erroa dela azatz. Eta azatz horrek esan nahi duela, garai bateko sarobe zaharretan, erdiko, alegia, begiratu orotariko euskal hiztegian abadauzue, eta zer esaten duen azatzari buruz. Eta atz hori izan diteke, atzren pleonasmo izako bat. Eta mundu guztiak badaki, gizakiak gauzak nolabait esateko esplikatzeko edo deskribitzeko, gorputzeko hori oso ongi esan zuen Juanito Errandonea irakurri baldin baduzue Adán y Paraíso liburu bat oso zoragarri bere garaian irakurri nuena. Orduan, hori ere erlikia bata, alegia austarria edo izenpila bat baditu saroben erdiko harri horrek, zentro horrek nolabait esateko. Eta niretzako inon ez da jasotzen azatz horren aztarrenik. Eta oso ongi erakusten du azatz. Ondo, hor ez A-E bihurtzen da, eta irainore etorri diteke baino, ez aztondo, oaindik ezagunak dira toponimo horiek. Eta elkarren ondoan daude, azazgarate, alegia azatz goikoa eta azatz bekoa ondo izango litzakena. Goiena eta barrena esaten dena. Hori ere, eta hemen izena aipatuko dut, aipatu behar dudalako, Patxi Salaberrik hori sebera, horri alde batean utzutsik bi aldiz azaltzen den azaztondo hori ukatu, eta Goizuetako etxeen izenak ikusten baduzue, ez dakit nola, barkatu, etxeen izena zazkata da, osoan zazkata esaten dugu, baina izango litzake azazgarate hortatik ateratakoa, eta izazkarate jarri du. Izazkarate. Bi, esan nahi dut, eminentzia batek ere, maniako bihurtzen denean, astakeriak egin ditezkela esan nahi dut. Orduan, izazkarate horrek bi hankasartze
nabarmenak ditu. Bat, I horren ordez A behar da, eta K horren ordez garate. Osea, garate, argarate, osea, edo zine badaki toponimian onartuta dagoela eta horrela dela zuzena. Beste kuriosidade bat. Beti ari naiz etxe izenak, alegia, etxe baten izenak iduritzen zaigu ez duela ezertarako balio, eta beti ari naiz azkeneko adibide horiek denak dira etxe baten izenetik datozenak. Orduan, zenbat datu argitu lezazken, ezta. Eta honekin bukatuko dut, leitzar bateri, eta hemen dagoela, alegia, goizuta eta esan dut, nire mikromundutxoa leitza eta goizuta direla, goizuetan bada aldai izaniko etxe bat. Eta guk hartzen baldugu kokagunea goizueta eta leitza, leitzak eguzki aldera edo eki aldera duen aldea, aldea justu, aldea da. Hori, Jose Maria Alemane badaki, aldea, Eliza eta dagoena eta nola baita esateko ergoiena izango litzakena, aldea du izen horrek. Goizuetan justu du posizio berberean aldai. Alegia, alde, ai. Hori, toponomia pixka badakina badaki, ai horrek esan nahi du malda eta aldearen malda da eta gutxo den berdin. Leitzar gutxik jakingo dutena, justu mendebaldera arrandari izeneko etxea du, etxe bat, edo baserri bat, gobeki osan, goizuetan azaltzen da. Eta leitzan, arroalde eta landabordalde eta horrek ere arrandari zuen izena. Esan nahi dut, mikromundutxo batean bizitzeak ematen ditula pista batzuk. Zergatik justu bi herrietan leitzan aldea eta goizuetan aldai posizio geografiko berberean, eta ekialdean eta goizuetan berdin-berdin mendebaldean arrandari. Hori ere horruzten dut, osea, nik onaraino aztertu dut, eta hortik aurrera horruzten dut. Holako datu pila bat azaltzen dira liburu honetan. Beste bat, beste herrikia bat. Goizueta zubi herria da. Goi zubieta. Eta zubiak ematen dio, nola esango nukenik, bere senyorialtasun guztia goizuetari, izenetik hasita. Baina zubia baino lehenago eman dezagun gizonaren, eta honekin bukatuko dut, ja lo hartzen hasi baitzarete batzuk, honekin bukatuko dut, zubia baino lehenago importantzia izan duten gauzak zer izan dira? Ibiak. Zubitik etzen garaian, ibia oso importantea zen. Etzeon beste pasabiderik. Bada, batzutan horrelako erlikiak eta misterioak gertatzen dira. 1825 apeoan, ordura bitarte inonez bezala azaltzen da goizuetako errota zar batek, oraintxe Urume errekaren ondoan dagoen errota zarra deitzen zaio gaur oraindik, errota berria, ola berri izenekoa zen. Eta errota zar horren izena ematen du Beantzibia. Beantzibia. Hori ere esan nion Salaberriri eta ez zuen aintzat hartu. Bueno, nik hemen esaten dut denen aurrean, goizuetan badago Beraza toponimoa, badago Berazguren toponimoa, denak ziren gainera selak, oso importanteak, bada Berazumea, eta bada Berazibia. Osea, leno esan dudan hori, zubia baino lentxiago, aurresiago, zen Berazibia. Eta Beraza oso zabaldua da. Eta Beraza esan dezagun dela, erroa, belaze, belar, eta horrekin. Orduan, goizuetako zubia egin baino lehenago, zegoen pasabide bat, eta hori ematen da toki askotan. Ibiak sekulako importantzia zuen, eta toponimoan azaltzen da, Zaldibia, hemen igual zaldibitar bat badago, Zaldibia. Eta emango diot erlike bat segurazki inork eman ez diona. Idiazabal ere zen Ibiazabal. Eta aztertu, jakingo zenuen behar baldin bada honezkero. Ibiazabal. Eta hori galdetu inbernian, alegia, erreka zabaltzen alda, Ibiazabal inguru hartan, esan egiat, eske hori oso importantea duk, Alegia, ibia ez du behar bezala esplikatu. Ibia da badoa. Alegia, errekak, nola baita esateko,
toki maldatsuan bilduta joan behar du urak, eta urak altura handia du. Baina toki zalaiera iristen denean, egiten da, zabaldu eta altura gutxitu egiten da, bado bat sortzen da. Eta horrek sekulako importantzia zuen pasabiderako. Orduan, herri sarreran, etxegaratetik jeitxeranagako hain guruak eta zabalune bat. Bai. Bazeo, bidea zabalgo sarreran. Nik ez baitut ongi aztertu, esan iken diat. Erreka berez ez teko gaizu herri handie, baina... Pasabidea, alegia. Pasabidea izan zitekena, bai. Bueno, a ver, hori bakarrak aipatu ditu, baina hemen dauzkat esate baterako Zaldibia, hori Ibaizabal hemen jarriakoen, Ororbia, hori Mitxelenak esaten du, orain ibiatik etor litekena izan litekena, Leitzan bertan dako Astibia, eta Jose Mariko songi badaki, hombre, zelaigunek lehen hori baditu, baina Astibiko hartan ez zabaldu egiten da, ez da, Asto ibia, Astibia, dudarik gabe. Behobia, Behor ibia, Urdan ibia, persona bakarrez baitzen zetu behar. Eta Leitzalaren bertan bada Zamalibia, ez da oso ezaguna, baina toponimia. Orduan, badoak sekulako importantzia zuen zubiak egin aurretik. Eta honekin bukatuko dut. Nere arroskakeria guzia. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Ongi nezazu izan, Hondarribia. Eta edotzen, Hondarribia, bai, ez, baina nik esan nahi nuen Hondarra da hori, Hondarribia, esan nahi nuen nik, besteak aipatu ditut denak dira, alegia, abereak pasatzeko, ulertzen duzu, Hondarribia, bai, eta ibia pila bat daude, baina nik rekalkatu nahi nuena pasabide modura, ulertzen duzu, Astibia da, Astoa pasatzen zien tokia, Behobia da, Behorra pasatzen zien tokia, Urdanibia da, Zaldibia pasatzen zien tokia, ez dakit, ulertu dira zuen. Eta alduntzin egin alduzu, izen jolasaren alduntzin, horren etxe handia eta potentea baldin bazen, alduntzin hori, zer sartu? Bueno, esaten dute hori, aldun horretatik ote datorren, ez hori ez dut aztertu hori, esan ez dut aztertu. Horrela. Izango da, ahal gutxi dudalako, behar bada, nik gauzoietarako, ez dakit horren zeinan. Zegama bera ere ze batik ez alditzek, ekorriko? Ze hori inguru hortan, seguran da horre metalak eta zerak eta gabe. Zegama, begira, Zegama, Ultzama, Elama, hori eminentek ziotek zeltikoa dela. Zeltikoa dela. Leno aipatu diat ur umea eta beraz umea. Atzizkia umea, atzizki hori goizuetan bertan bit tokitan, ez da, urumea ibaia, eta beraz umea, lehen osan duan beraz aipatzerakoan, azaltzen dena, ez da. El ama, nik pentsatzen diat, umea, alegia, umea, mea, bai, mea, mea, eta beraza ere mea, ulertzen dugu, osea, herri berean, beraza ere mea da, beraz mea, bai. Eta, importante nahaztu zaitena, goizueta, alegia, goizubieta ontzat eman da eta sakratutza. Baina nik esaten dut, beraza horrek, alegia, belarra, lurra beratza den tokian zehatzen da. Osea, biak fusionatu bezera egiten dira bi zentzuak, alegia, belarrarena eta lur beratzarena. Ez? Orduan, zergatik ez loizubieta? Loi, alegia, badoa loiare bai baita. Orduan, daude horren aldeko datua badaude, esate bateko loitzate. Atea badaki uzerten arratea eta atea, portillo, esaten dena toponimian oso ezaguna. Eta loitzate dago, artikutzako zean, gain hartan, goizueta eta atzea aldetik, zubieta, esan ditu, Naparro aldeko labain aldeko zea bata. Donosti aldera joan da, Loiola hor daukagu. Goizuetan bertan, Loidi, Loiarte, toponimo pila batek, hori ere nik hor uzten dut. Esan nahi dut, ikerleak egin behar du, harrapatzen dituen datuak utzi, eta besteak ere apuntatu, baino, nik oraindik dudak baditut, goi zubieta horrekin. Loi zubieta ez oterriak izango, klaro. Oain goizuetarrak esango diote. Jode, tatzik honek loitu ziu behar diguzia. Baina, izan ditekena da hori ere. Bueno, eta horren eta zer ardi eta hartzairen aztarni bat ez da gertzen, urdeak bai eta behiak bai eta... Bueno, nola da hori. A ber, hori esan dut,
liburu hau ona baldin bada, imaginatu ondotik datotzenak zeinen onak izango diren. Zeren, nire iduripenerako, ni egiten ari naizen ikerketatan, txarrena do esan edo behintzat, nik uste nuen, eta ikaragarri poztu nau, Paula, nire alabaren izen bera duen Paulak, eta poztu nintzen baitare, nik hori biali nionean, zeren nire zalantzak gabe nikuen, bat bere txokoan aritzen da lanean, eta esaten du, horregatik esaten duan pixkat arrokeri modu bat, ez da, esan nahi zure txokoan aritzera lanean, da pentsatzen duzu gaurko munduan, hau nori interesatuko zaio, honek deustarako baliako ote du, osea, eroa bezala aritzera lanean, eta gero aintzat hartzen dizutenean, izaten da poz bat, behar bada gehiagiko, ez da, lehen hotz egia zeuden, da gero berotu egiten zara baino, hori horrela da, eta nik liburu hau baino askoz ere amenoagoak argitaratzeko asmoa badut, eta hitzaurrearen bukaeran aipatzen ditut, baina aztuta daukat, baina horra aipatzen ditut, esate bateako, goizuetan, mundu guztiak entzun izango du kanta, goizuetan badirade xexenak, Espainian dirade modenak, osea, hori, igual nik uste Donostiko kopia txar bat dela, baina, bueno, kantatzen da hori, orduan, zezenak plazan, gero alardeak nola ziren, gero dantza bat ere oso interesgarrian nire ustez Iruko maio edo Irungo maio Manuelek erabili zuen bezala horrekin relazio izan dezakena, alegia mairu, kristau eta medio Iruko errege hori hor sartzen deneko dantza bat, nolabait esateko ezpata dantzaren aurrekari moduko bat aurkitu du, eta herri musikari buruzko azterketa oso bat egin dut, eta askoz ere amenoagoak izango diren lanak ateratzeko asmoa du. Honek ez du esaten, horrekin ez du esan nahi, ez diot honeri importantzerik endu nahi, baina hori. Eta igual desbiatu inez, eta galdera. Zer, hemen, ganado ikusten da. Bai, hartzai eta unai. A ber, unaien kontua hori gehien bat leitza. Leitzan aurkitu nuen oso liburu politia, libro de vaqueros izeneko bat. 1800-1700 bitartekoa, eta ikusten nuen gauza detaile oso polit bat. Baztan aldeko jauntxoek behiek guztiak ekartzen zituzten lehentzalarera bazkatzera. Uda partean gehien bat. Nemuratore batzuk egiten ziren. Eta baita beterri, Gipuzkoako beterri guztikoak ere bai. Eta ikusi nuen oso relazio politia zegoela liburu hori, eta aleia, baztan aldetik igeldorainoko relazio bat behiek bakarrik nola sortzen zuten. Eta pista horreri segituz hasi nintzen aztertzen unaien kontua. Eta ohartu nintzen, handa dios, hartzaintza hemen mitifikatua eta neolitikotik hartzaintza izan dut eta netzak hartu kontu jazartzen. Eta gero, hasi nintzen ikusten, pixka bat zer dokumentu zauden horrela eta hau gezurra handi bat esan da. Hartzaintzari buruz esate bateko, Euskal Herrian gezurra handi bat esan da. Zergatik nire hipotesia horrei buruz ere, bueno, esango bere garaian azalduko dut, baina oso simplea izan da. Nazional, nola baita esateko, imaginatu Labe garaiak eta Bilbo aldea eta hango oligarkia pixka bat zean, eta bueno, paradisoa bilatu behar izaten da beti, eta garai hartan zegoen hartzaintza puri-purian. Alegia, behi zaintzak baino kasik indarra handiagoa zuen Euskal Herrian eta inguruan hartzaintzak. Eta orduan paradiso hori asmatu zen hartzaintza bezala, hartu zen, eredu hartzaintza bezala. Gero, jeltzaleak etorri ziren, eta jeltzaleak Jainkoa eta Lege Zarrak. Eta Jainkoa zen, klaro, hartzaia da, ez? Hartzaia da gure Jesus. Eta bildotxa, Jainkoaren bildotxa, zera guzti barkatzen dituena, ez da? Horesai ez zuiz bat, zera ordu. Esan nahi dizut, irudi hori hartu zen, hartzaintza mitifikatu zen, eta bat ere aztertu gabe, dokumentalki bat ere aztertu gabe, hori oso gauza askotan eginda Euskal Herrian, eta hori ere esango dut. Bueno, haitu nahi ez duenan dijoala, baina esango dut. Euskal guk ni ere barrenean nago, sartzen naiz nire burua. Euskal abertzaleok egin dugun oker hori zuzentzen oantxe hasierako genuke. Hasieran esan dut. Alegia, Madrid eta Paris pakean utzi, eta barrura begira pixka bat aztertzen. Orduan, bukatzeko, esan nahi dizut. Horako gauza evidente batzuk hartu, alegia, errealak, eta bat ere dokumentalki aztertu gabe, neolitikoaren koño joan gara gauza askorekin.
bat, oantxe esan dizut, bestea basa jaunarenare aztertu, laster aterako da. Papezabetan ez da ardinik agertzen. Beraz, hartzen dela, baina 16. bat hemen dela bitarte ez. 16. mendian bai. Hombre, ardi azalduko ez da bat, dudarik gabe. Hori ere aztertzen nahi naiz, ardi bordak, hauntza, ni bat, bueno, erdi hauntza, erdiak erra. Hori da. Bai, ardi azaltzen da, bai. 16. mendian. A ber, nire datutan, eta ni baino eminen, esan dut, ikerle fina, nire nola esango nuke nik, gia honetan izan da Álvaro Aragon Ruano, eta ez da, esan dut, ni karrera gabea naiz, persona bat nire afizioz naiz ikerlea, eta ikerle, zera, bera, adjektiboa bera iruditzen zait, handitxoa edo ez dakit, ni naiz, ikertzea gustatzen zait eta hortxe egitzen naiz, ezta? Baina horrek oso ikerketa finak egin ditu eta nik finaziaren alde. Oan beste gauz bat etorri zeburura baitare oso ongi. Esate bat, esketena esplikatu egin behar da hemen. Liburu honen hasieran dedikatoria egiten diot Jimeno Juriori eta Aita Zabalari. Claro, mundu guztia pentsatu dut, Aita Zabala, auspoako zea, batziko hau zeote da, zea batuaren kontrakoa eta Aita eta karlista eta ez dakizet da bakizet. Ez du horrekin deus ikusi. Aita Zabala zergatik hartzen dut, leheno esan dudan gauzagatik. Jeltzaileek indituzte mito, antzu eta gezurezko asko asmatu. Mitoa behar dira, baina, claro, gero mito maila hori. Realidadea eta objektiboa ekartzen denean, barregarria da, eta hemen hori egin da, leheno esan dut. Orduan, eta Zabalak ez du hori. Zabalak egin du herriaren ahotsa jaso eta eman. Ni ez nago konforme bere izkerarekin, eta ez bere karlismoarekin, eta bere zearekin. Baina, bai bere lan sistemarekin. Eta horregatik egiten diot homenajea hori ere biri, bat artxiboetan ibili zen txagua nola bete esateko, Jimeno Jurio, eta bestea herriaren ahotsa inolako interpretazio zearekin gabe jaso duelako. Horregatik daude ze hori. Eta eskerrak golazteagatik.